Rojerías Ley. Y era un domingo en la tarde, con coche de choque. Eta gaur famatu eta aurpegi ezagun eta kasi-kasi etxekoa den bat dugu zain bere autoan, esan dugu justo Tolosako artista zen aurrekoa, bera ere Tolosako, bueno, Tolosan mugitzen da, Tolosarra ez da. Baina hori guztia ikusten da asko, eh? Asko ikusten da, eh? Hori guztia joango da, joango gara ezagutzen urrengo minutu hauetan, Leire Arrojeria, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bikote. Hola, Arroje. Bueno, ba, sondo akompainatuta nago gaur, Tolosan nago. Esan dezuten bezala, Tolosako industriagune batean, crossfiteko box baten parean, eta, bueno, oso pertsonai, oso arpegi ezagun baten, gana etorri naiz, bere kotxea ezagutzera, kuskuseatzera, eta bide batez, defekturen bat topatzera. Ze orain arte, ez diogu inungo defekturik topatu. Bera konkistatzailea da, zentzu guztitan. Sukaldari ona, kirolaria. Dena bueno, irabazten du, sekulako, eh? Bai, dena irabazten du, eta, bueno, aurkeztu egingo dizuet, Mikel Artola, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bueno, Mikel Artola eta Pérez ere bai, ez da? Ez da, Mikel Pérez Artola ala Mikel Artola bueno, Pérez. Inventatu induet izen. Mikel Pérez Artola, Mikel Artola, dena balio du. Amaren. Mikel Arratsaldeon. Abizena jarri dut nik aurra. Kaixo, zemagoz. Hau, pasan da, espaldiko. Bueno, gaurkoa, bitxia izango da zuretzat, ez zaudelako oiko lekuan, ez zaude kongeseko platoan, ez zaude zure crossfiteko boxean, ez zaude gazteako estudioan, zu zaude orentxe bertan, zure autopropioan, etxean jokatzen duzu, Mikel. Ba, bai, igual, eh? Lasai na honeko, etxean, platuan, aiztuten lekuan. Bueno, Arroje, autoan zaudete, kontatu pixka zer ikusten duzun, bertan. Bueno, esan bezala, Mikel, zure konkiseko aurkezpen bideo horretan esan zenun defekturik zenula, oain arte ez dugu defekturik ikusi, zure autoan defekturik topatuko dugu? Ba, bai, baude, egia esan behar du, pixka garbitu du, zure etorri bino lehen, bino, bai, defektu pila haude. Ta han sanuna, pues hoy beti bezala kastin bada, ta nota pixkat man berda, baina bai, defektu asko ditut nire bai. Bueno, orduan saiatu zea, itxura hona ematen kotxea garbitu duzu. Lehenengo aldia da Karrojerías Leire tarterako kotxea garbitzen dutela, bere zentzu. Eskerrik asko, Mikel. Bueno, gaur. Hombre, mezita. Mikelen kotxean betaurreko pila bat topatu ditugu. No, zenbat betaurreko pare ditu zaberarako txikamarari zeudana grabatzen ari gera. Kriston pila ditut, eh? Osa, mendik hasi gaitezke, pero... Ba, jut, hau edia, normalin... Erabiltze ditun ditut, baina lainotua da honian. Pa poner un poquito de color en la vida. Ah, begira. Baleria, ah. Betaurreko hori moduko batzuk biribilak, pixkat hipiak. Eguzkitako betaurreko ezari gara, o ikusteko? Hori da, eguzkitakoa. Eguzkitakoa, dia. Bai, bai, bai. Takarri ditut batzuk ebai, leirentzat. Eta horiek bai probatu erditu behar. Ah, itxo, barkatu, hau zer da, ba, bestutako tarte bat, Mikel Pérez? Zai zara, markaren bat edo saldu nahian, akaso edo zer da, hau? Para nada, hau da nebizitza, no estoy vendiendo nada. Bueno, optikaren bat baldin badago, Mikel Pérez patrozinatu babestu nahi duna, ba, hemen txez. Eberia ditxure bai, pues hoy, olako egun batian pixka tristia da ona, jartzen dituzu, y todo se ve otra manera. Bera ze ondo. Eta zer gehiago topatu dezakegu, Arroje? Betaurreko ez gain, esan dugu autoa garbia dagoela, usaina ze ikusi dezakezu hortik gertu? Beitu, usainare ona du, baina gero gu saioko ambientador ofiziala oparituko izut kotxea, benetan perfecto goteko, puntu-puntuan goteko. Bueno, hemen linterna badauka, Mikelek, esan dit, zergatik dakazu linterna, zertako erabiltzen duzu? Ba, zerria gatelako, eta orduan iristen azenean, puso, idena iuni-iunia eta berdut. Linterna bat beti kotxetik atetzenaz, etxea jun, eta bueltatzekun, pues, berdina. Non bizi zara, Mikel? Bai, gaino oso txikia da. Ez que gaine hau ez da erabiltzuten. Abeste data ondila badakat. Bino. Probatu ingo deu. Igual ez duta funtzionatzen, eh? Aprobatzen gabeza linterna. Ah, bai. Bitartean, Mikel, non bizi zara, ba? Baserrian ondau gazu edo zein gurutan? Bizina mendipuntan. Osea, emate humor doroi. Porque juten, enber dut, oi hartzun dik, ordu laurden bat, illo mendiraino, tago beste ordu laurden bat, jetxi. Orduan, oso urruti. Baino, kristona zaitasuna da, gator. Orduan, autoak ona behar du, ez da? Autoak ona behar du mendian igotzeko? Horregatik da kotxe, hau. Da ona, karreteran, iritik ibiltzeko, baino bai mendira juteko. Es un, como un mix. Bizitzan pasten hauen bezala, lo quiero todo, orduan, pues, hau da pixkat... Zeo, ba, no? Otako balio nauna, bai. Eta... Kotxe hau sub bat da, ez da? Osa, kotxea eta todoterrenon arteko tarteko zerbait. Eta normalean egiten dezun ibilbidea... Zure bizizan baserritik ontolosare etortzeko, zei bilbide egiten duzu normalen? Pues hoi da, ite dut menditik zati handi bat, a 4x4 jarri berdut,
eta hau iristen azenean ja karreterara, pues aldatze dut, eta Tolosaino etortzena. Kotxean bastante, bastante ibiltzea. Bai, bai, ordu bat junt, ordu bat horri. Eta badaukazu, Mikel, claro, imaginatu, lanetik etxera bueltan zoazela, eta ez dakit, ba, kotxea estropeatzen zaizula, edo zer gauza, kit guztia daukazu hor, salvamendu kit esango dugu, imaginatu, claro, ez daukazula, ez dakit, estaldurarik, eta ezin duzula inorrekin konektatu, ze egite duzu? Ba, bitu, pasa nao, no es batie, baina, bueno, pues sobrevivir, zutxantzuna. Bueno, claro, es que zu konkistatzaia, zea, Mikel. Horregatik, horregatik. Bakat, bai linterna, palan bat bai badakatazian, ta toka sobrevivir, incluso hacer fuego, bai, bai, lo que haga falta. Azua, tokatzatu zua egitea noiz bait? Ez, egia zan hain dik, ez baino preparatua nao. Ostras. Bueno, Mikel Artola, bueno, Artola, hasta que se baina izen, Mikel Artola. Iñaki Artola gatik izango da. Ba, Iñaki Artola gatik izango da. Bueno, Mikel Pérez oso prestatuta da zure kotxea, baina zan beharra daukagu gaur, Mikel Pérezen kotxea ezagutzeaz gain, hemen ondoan zure furgoneta ere badaukagula, bigarren auto bat ere baduzula zertara berabiltzen duzu furgoneta hau. Ba, bidaiatzeko, kriston pila bidaiatu. Kotxe hone, kriston aventura pilatu, baina furgoneta horre, buah, demerezi urtetati dakat, bastante zarra da gaixua, eta kanpoti busmatu pixkat busoi, leno esan dizut txatarra hartzekoa. Baino geho barrutik, ez dizut erakutsiko gaur, baino barrutik bai dela... Ez dezulako garbitu, ez da? Ba, egia dare bai. Baino bai dela oso goxo jadaka jarria eta oso politia. Eta furgoneta hori, emeritzi urtetatik dakazu, izan da pixka bat zure pikaderoa? Jo, ya sigue. Bueno, a ver, ni urte askotan neskaukide, ordun hori ez da pikaderua, da, pues bai. Txoko romantikoa esango dugu. Txokito polita. Claro. Lenda biziko kontaktuak. Argitxoekin eta polita dakazu jarrita. Argitxoekin eta polita dakazu jarrita barrutik. Argitxoak, belitak, denetik. Ui, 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 ui. Bueno, ba, beste egun baten, edo agian gaur, zure furgoneta del amor hortan sartzeko aukera izango dugu. Gauzate ingo dugu, hortxe daude, ez da, Karrojerias Leire tartean Mikel Pérez eta Leira Rojeria Mikelen oiko autoan sartuta. Ez dakit posible izango den, Mikel, auto, bueno, kantu bat jarrita, auto zaldatzea, kantu bat jarriko dugu, eta ez dakit posible izango litzateken kasu horretan, zuek karabana horretara edo furgo horretara mobilizatza eta hortik amaitzea urrengo tartea. Posible izango litzateke? Zango nizun baiet, baino giltzak ez ditut, tio. Claro, es que... Ah, bitxu, kasualidadea. Ke putada, kasualidadez. Bueno, hoi hartzunen utzituzu giltzak. Hoi hartzunen ditut, bai, tal cual. Tal cual. Aguantatuko da berriz ere. Leire, jakin nahi dugu, ze musika entzuten du Mikelek bere autoan, osea, horre ez dakit diskoren badaukan, edo gutxinez ze irrati entzuten du, no, zer dauka hor? Ba, gauza bat esango izuet, kotxea piztu dunean, bentaniak jatxi alizateko, gaztea zeukan jarrita. Ole! Oie, dia, oi beti. Zora garri, Mikel. Hola, Mikel. Ta esango izut, nere top irua, musika, osea, zediak ditutenak, eta bat da, txiltxoko na, oi hartu arradiela, zeltzen txuzute. Zeona. Bestia da Ice Cube, tipiko Yankee. Bai. Eta bestia dakat, peio reparazen, are, bai, dio. Zetakena. Zetak taldea. Bueno, gauzate ingo dugu, Arrojeria, Pérez, kantu bat jarriko dugu, eta bueltakoan entzungo dugu Mikel Pérezek normalean, autoan duanean, ze kantu entzun oiduen. Ze Karrojerias Leire tarte egiten ari gara, Leira Rojeriarekin, Tolosako poligono batean gaude, hain zuzen, Mikel Pérezek bere CrossFit zentrua duen, puntoren atarian, eta Mikel Pérez da gure gaurko protagonista, Karrojerias Leire honetan, beste behin, arratsaldeon lagun. Arratxaleo. Ondo zabete? Ba, osondo. Osondo, disfrutatzen. Bueno, badakigu giltzak, ez dituzula topatu, furgoko giltzak, baina Mikel, jakin badakigu, gidatzen oso jaioa zarela, ze okar ez banaiz, Leira Rojeria, Mikel Pérez ibilia da gidari lanetan hainbat txoko ezberdinetan. Mikel Pérezak dauka sekulako kurrikuluma, sartu zaitez de bere LinkedInan, eguneratu gabe dago, baina hor jartzen duen guztia bera konfirmatu dit egia dela. Eta kontua da 2013an zinemaldian izan zela txofer lanetan, eta bueno, kontaiguzu, ze nola ibili zinan, edo ze famatu kin ibili zinan? Ba bai, tal cual, ibilinaz bai autobusak idatzen, taksiak, eta gero zinemaldian bai ondo nintzen. Eta, bueno, hori biltzen ginen gehiago, produktorak tala amaten, bai Loiutik, Donostira, Maria Cristinara, eta, bueno, kriston aventura nitu nore bai, baina, bueno, erroiatuko, egun batian, egon du nintzen super nervioso, zantzitelako urrengo egunean eman bernula Julia Robertsen, senarra, wow, eta bere semiak, bai.
Tando nintzen super nervioso, jo, si ez dakit ondo hitz egiten inglesez, ez dakit ze, kuskozu. Ta total, que azken idan jo nintzen goizian. Ta hola santziten, ana, que al final le ha apetecido irse andando hasta no sé dónde. Que hacía buen tiempo. Ka, es que no estoy chiquiada, es. Oida. Oida, azken idan santzu María Cristina, tí, bajuteko aldezarrea, que le van a llevar al coche al hombre, joder. Que ya otra ratze, Oida, mucho postureo. Bueno, zinemaldiko txoferra, autobus gidaria, bueno, volantea asko izan duzu eskuartean, eta volantearekin orokorrean esperientzia nolakoa da, zure ibilbidean, zure bizitzan? Pues ona, nire gustatzen hau, gidatzia, beti bidaiatzegunean, tala, pues nizate horrei, utzi nahi, bueno, nahi hautela, baino, ondo. Zuitara juntza goindela gutxi, ez da, lehen kontatu diazu. Oida. Zorduko bidai bat intzen ula. Jode, baietz. Ate ginen goizian, iritsi ginen urrengo gauian, bueno, de todo. Baño hondo, Betty. Egia-san. Todavía no hemos tenido ninguna desgracia. Bueno, talen mikroatzean kontatu diazu kotxe honekin nahiko anekdota, ba, azpimarragarri aukizen, nula, kontatzeko modukoa zer gertatu zitzaizun kotxe honekin. Hoi, bai, pasazian, behin. Nijun lagun batekin, ta, pues hoi, todo moti irrati jakin, tal, ta junintzen volumen aiotzia, ta junintzen beitunun bera, laguna santzian. Mikel, beitunun aurrea, eta gaina, banekan, oindik, tarte bat frenatzeko, behitu nion lagunai en plan konfiau lasai, tio, frenatu ingo dutela. Eta ze pasazian, pues rollo aitona en el supermercau, en vez de frenar, acelerar. ¡Hala! Hostia bat, aurreko kotxiai, que flipaiz, eta hoi ez da bakarra. Bapatian, behitzeu eta... Bueno, baino, honik atea zinazten, danok ez da. Txon pixkat. Gauza da, aurrea behitu nula, eta asizien, jendia aurreko kotxitik atetzen, eta lehenengo atetzen dena, neska bat, aurdun kriston tripakin. Ostras! Tripa heltzen. Ta esate dut, jode, no me jodas. Ta beste aldetik, egitan, Beste aldetik, beste emakume bat, kriston tripakin ebai. Bilek, tripa heltzen. Mikel. No me jodas. Akojonatua. Honek txiste txar bat ematen du motel. Ze begia aukazun, Mikel? A ver, baino bukaera ona izango hasta, Mikel, ze. Bukaera ez dakit, osea, ospa inun hortik, aldo inun. Ah, gainea, vale. Ostras, Pedri. Bueno, horretziko dugu, karrojerias en Leire tartea. Dana ondo atea, zan. Dena lotuta, dena txukur. Hau, entzan jake bai entzuten dute, konduzitzen. Vale. Bueno, karrojerias Leire tartea, gaurkoan Mikel Pérez, konkese irabazlearekin, eta bueno, ba, kirol entrenatzailearekin, badakizu bere, boxan ondagoen, Tolosan bertan, Tolosa CrossFit, okeraz banaiz, Mikel Pérezen boxa Tolosan, zoragarria eta joateko modua. Tolosan, eta oraindik garaiz zaudete, urte berriko propositoiek, kumplitzeko, kirola egiten azteko, tamen Mikelekin katxas jartzeko. Amaituko dugu, Mikel Pérez, zure ibilbideko errepideko kantua zein den, jarrita, zein da zure ezinbesteko kantua volantean? Ba, azken aldian, asko maten jo donei motivatu iten azgoizetan dela, I'm not rest for the weekend, Cage Elefantena. Cage the Elefant? Hemen zedugu fondoan, zora garria, bada errepideko kantu, eta hau osorik jarriko dugu, beraz, eskerrik asko Mikel Pérez, eta beste inbeste Leire Arrojeriari. Zuei, bon, talai. Bi esker, bon, debili, musu, debili. Eskerrik asko, bikote, musu. Gaztea.